Bueno, Atauni Erratiaren uinetan hementxe jarraitzen duzu entzule, bidertzean saioan zaude, eta aipatu dizuegun bezalaxe, gaur, Atauni Erratiak 12 urte betetzen ditu, bere ibilbide hasi zuenetik. Etapa ezberdinak igaro ditugula esango dugu ordutik gaur arte, eta ez dizuegu esango gure etaparik errazenean gaudenik, Izan ere, gure haurtxo txikia dagoeneko nerabezaro bete-betean aurkitzen da une honetan, eta, horrek dakarren guztiarekin, Larun bat honetan, gure herria eta irratia bere osotasunean elkartzea ideiarik onena izan zitekela pentsatu dugu, eta horretarako gurera gonbidatu nahi izan ditugu Jon Aizpurua eta Joseina Etxeberria. Egunon bioi. Haupa, egunon. Zer moduz? Oidek, haze jende pila. Jon, agarra jotzeko atentzia, Oitu talago. Hombre, nago loituta. Egunero, lesa itzen gaitu gure bisate matezian eri, Buena, lei. Zer moduz? Zorion, urte askotako. Urte askotako, hori. Eskerrik asko. Postekoa da, batez ere guk herrian irratirik ezagutu ez genuenean, ez? Egia da, nik ere lehendabiziko aprobaketa hor gabileneko eskola irratian egin nituen, baina, Ataune bezala ez genuen irratirik, eta bapatean azken urte irrati bat izateak, eta oraindik ere 12 urteren ondotik jarraitzeak, eta zue daukazuen pasioarekin eta gogoarekin, eta gainera ez etorriarekin bakarrik, ekarriarekin, zoriona benetan hiruroi, eta talde guztiari benetan mirariak egititu zuelako. Esango dugu, plazera dela benetan, zuek gaurko honetan Atauni Erratiaren 12. urte hurren honetan gure estudiora etorri izanagatik, esango dut ere, agian erreparo pixka bat ere ematen duela, Zuek hementxe estudioan egon eta gu mikroaren aurrean, ez dakit, ni ezterezten ere sentitzen, zer esango dizuet. Favorez. Guk egin izan dugun irratian da hitzegin, besterik ezer gutxi. Hitzegin, musika jarri, eta horren gaineko orkezpenak, eta mila lelokeri esan, eta horrelako gauzak, ezta? Zuek beste lan batzuk egiten ari zarete, zuzenean egiten denaz gain, barrutik egiten den lan guzti hori, eta hori ere benetan importantea. Hori askotan. Ziurrenik Jonek eta biok ezagutzen ez dugun gauza gainera. Bai. Ez, ala da, gu erabat murgildu izan garelako, nolabaite, kazetaritza arloa, ez da? Komunikatu, hori, albistearen berri eman, eta alik eta ondoen eman, eta baina gainerako atzeko lan hori, egin behar izaten dena, pentsatze dut zuek egingo dituzuela, egin behar guztiak joar, bai administrazioa, bai teknikarloa, bai publizidadea, zabalkundea, promo guztiak, eske hainbeste gauza daude. Irrati egitea da azken batean ordubete bat betetzea, ezta? Realizazioa, hain gauza importante hori, ezta? Ordubeteko utxune badago, denbora tarte badago, eta zerekin betetzen duzun ordu hori, ezta? Eta horretarako gauza gutxi daude irratian, dago pertsonaren boza, daude aurretik egindako grabazioak, kalean egin ditzakezunak, telefonoz norbait sartzen baldin bada bere boza, eta musika, eta hortik aurrera gauza gutxi, ezta? Eta zuek, kasunetan guk betetzen dugu lehenago esaten nuena arlo teknikori, ez da, esan nahi nuke kazetari lan hori, notizi bat bilatu, edo zerbaiten gaineko informazioa bilatu, eta hori gero zabaldu, ez da, baina zuek horrez gain, ordubete horren barruan dauden gainontzeko puntuak ere bete behar dituzue. Eta hori... 12 urte esan die, baina 11 asko dituk, euskeraz, ikaragarri. Hori da, 11 esateko jaioa. Orduan, 12 ni uste pila bat direla, Pila bat, dozena bat arrautza, hori batzak edo zer dan. Gainera, Ioar komentatu dek, 11 urterekin hasi itzala, ja? Bai, 11. Arri juta gatu nauk. Ilabeteren bueltan beten nituen 12, baina, bai. Kauen la leche. Ni 21 batekin iritsin izan irratira. Aurretik egia da, aritu nitzala esan bezala hemen aproba batzuk egiten Ataungo eskolan, Jesusen eskutik, nola ez? Jesus Etxeberria handiaren eskutik. Eta gero ja kazetaritza egitera joan nitzenen Bilbora, hango irrati libre batzutan aritu nitzan, bai Garramolan eta baita Txomin Barullon ere. Baina irratira EITB-ra 21 urterekin iritsi nitzan, eta orduan aurban nitzan, ez du pentsatu egin nahi, 11 urterekin ze izango ginean, ez da? 11 urterekin. Orduan txe Ramon esen zuten gu. Ez ikaragarria dek, 11 urterena pasa indageatu nauk, baina... Orain pentsatzen jartzen zara eta bai. Nik, 11 urterekin irratiarekiko zer izango nuen? 11 urterekin? Radio Paris eta Radio Pireneika eta segure erratia Radio Moscú eta hori entzuten zian gara hartan horiek entzute dituan hemendik,
Bai, hombre. Ni baino sintoniza hori onda median. Bai. Onda media. Irratia izateuen, etxegien eta irrati, gari bateko irrati zarraundio eta txaze markazan, Marconi edo txaze markazan, eta horiek entzute joan monopolitika zen orduan pilpilean, eta gero hemen ingurukoak, ataun ementza da entzuten zienak, Loiola, eta Segura irratia, eta Arrati irratia ere jendeak asko hitz egiten du. Hemen ez zuen horren beste irratirik entzuten, ezta? Baina, segun zelekutan bai. Bai, Ze, horre ere entzuteko aukerari bazan edo zan. Karo, hori, nola iriste baserri oso goietan zeuden baserrietan eta baseiat entzuten zala. Arrate. Hortan ere salbuespenagu ordua. Goian bai, baina iritsi ez. Bueno. Beno, Jon, zure kasuan, 40 urte eman dituzu esatari lanetan, 1992 eta 82. urtetik, martxoan beteko dira okerrez palimanez gainera 3 urte, erretiro hartu zenuela, nola ikusten du batek urte guzti hauetan egindako lana? Beste bizi bat izan baliz bezala. Osa, beste bizi batean gertatu baliz bezala. Atzea berira jarrita, posible alda 40 urtez, horre aritu gehala lan hortan, eta gainea pasai juguna pasata, hainbeste arlo diferentetan ibilita, hainbeste gertakari, hainbeste urte, bai bizitza personalean, bai bizitza profesionalean, eta esaten dek, Donostia bidean bakarrik ere, kotxean zenbat kilometro, zenbat ibili xele bai. Gaina irratian hasiera hartan denetari egin beharra izaten zen, eta nahi tokatzen zitzaian, normalean behintzat informatikotan aritzea, aste barruan, eta gero aste bukaeran, kirol emankizunetan. Orduan, erabat hortara eman da, urte batzuta behintzat bizitza, eta gero, geroztik, Jon, ez hainbeste gauza, 40 urtetan hainbeste gora bera izan dira, hainbeste gauza ezberdin ere bai, eta poliki, ohartu gabe nik uste, burbuila baten barruan bezala zaudela, eta, ni askotan besatzet, beste mundu paralelo batean bezala bizi izaten garela askotan, zenbateraino zauden sartuta zure ofizioan, eta nik uste urte pila bat horreatik joan zaizkitain. Eta zerbait ez egin izanaren damurik badaukak, hau egin izan bania, nik hori preokupazio hori, kezko hori azken urte hauetan gero eta gehiago zaukat. Gehiago imarian, gauza gehiago imarnizkian. Zergaitik genituan gehiago mugitu, alako egiteko, bato beste egiteko. Egingo nizki, gauza gehiago, baina esan damurik etzeugiat. Gutxi gura bera, informatibotan egotea tokatu zaiguk, nahi behintzat, tokatu zait, eta orduan alde hortatik erabat aktualideari lotuta. Eta orduan zurrunbilo batean sartuta sentitzen naiz, eta orduan horret izatenean burbuilarena, beste mundu baten barruan bageunde bezala, eta gero bizitza partikularrerako edo personalerako edo familiako ere eragina zeukak. Zate betiago onda horrekin, ez egin ez deskonektatzen, eta lanbide oso estresantea. Oso lotue. Oso estresantea. Alienantea, Jon. Bai, beti enteratuta egon barra, gauzetaz, bestela ridikulaiteko arrisko handia daukak, eta orduan sekula ez zaiz asetzen, sekula etxea behar bezala iruditzen zaizu erren zabiltzala zerbaitetan, edo ez daukazula beharraina informazio, hori norbeari dagokionez, baina gero aldameneko teknikuek eta baliabideak eta zenbaterainokoak dira baita ere, zuk egin nahi ezun hori egiteko aukera ibadagoen ez dagoen, orduan helburuan dola jartze dituzun, da lanbide nahikoa komplikatua, gaina bizi izan ditugun urtea bizita, violentziari daukionez, eta beste, zoritxarrez edo zorionez, herri txiki batek dauzkan gora bera guztiengatik, esaten ari zarenak ere, badauka bere pixua ere, ondo esaten ari zaren, norbaitek gaizki hartu dute duen, urte komplikatuak ere desente izan dira, eta orduan oso alde hortatik gozatu indenik ofizioarekin, lanbidearekin, baina bere prezio txiki bat ere baduka. Txikia baino gehiago igual batzutan, ondixamarra ere bai. Baina, gustora egin dagoarekin,
Gainera, batzutan arri dagatzen zen, zemateino eskertzen duten batzuk, zu gehin dago lan ez da, eta, bueno, ni alde hortatik gustora. Referentzia totala ez, John. Ez ez oraingo belaunaldi gaztentza bakarrik, ja, urte batzuk zaramazkeagunentzat ere bai. Dudari gabe gainera. Nik oraindik ere gogoratzen diat, oain dela urte pilo bat, 82an hasi baldin baitzen, igual 83an, 84an izangoan, guk gure kuadrian, Tomas Kerejetak, Gurutzera Euskinek, Ander Rodriguezek, Kriston musika afizioa, eta Pellonen elkartu egun batean irekin, eta ik nola komentatzen joan, nola irrati batean ari izan, irrati hartan nola zenbat musika zeuan fonotekan, eta zikazerretola, eta gu egin ustean horrekin, gure mundu literari hori montatuta, ez da, eta zeituen galde, Jon, eta zer eginuan horra iristeko, eta nola komentatzuan, bueno, proba batzuk izan behar ziela jakin nun, eta aurkeztu izan proba horietara, egin zizkiguten probak, eta hartu ininoten, eta nundia proba horiek mesedez, ez? Eta, bueno, handik urte batzutara neure holaxe iritsen itean, baina, bueno, gutxienez, erreferentzia totala. Eta gero, egin ditukenak hortik aurrean. Nik esaten ahi baldakik, lehenbiziko saioa egin nuena, irratian egin nuena musika saio bat izan zala. Hori zolarri izango. Eta garrabatuta zeugiat. Jos! Eta ze musika jarrituan, Jon? Bueno, nik ez zuzen esango da. Bat, musika klasikoa. Bat ez, saio hauen musika klasikoko. Musika klasikoko saio egin nuen, bale. Orduan, Katxatxurian balda? Katxatxurian, bai. Horrena bat jarri nean. Oso, ondo. Batzen, perfectamente. Lehenbiziko egin nuena, musika klasikoko programa bat izan nuen. Eta, ez, esaten egitzen gauza politiaek. Ez, bueno, Jon, hori dudari gabe, zan egiat, guretzat arrasto bat, eta ez hori bakarrik, gero gainera konturatu nik 35 urte egingo ditut, egun gutxi barru irratian, eite beren barruko irrati hauetan, eta lehen da biziko 28 denboraldiak gaztean egin dituen, eta azkenengo 8 hauek orain ja Euskadi Irratian egin naiz, ezta? Eta ni Euskadi Irratire iritsi nitzanean ere Jone Botazian eskua izan zen ikeragarria, elkarrekin egoten ginen mailan, bere babesa, bere euskera, bere Bueno, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko benetan, Jon. Gaude pajaro. Era batean sinisten diote. Bai. Gaude pajaro. Eta ez den nik esatiatena bakarrik, eure kuadriako, ni akoratzen oginak errotak eta nola esaten ziren, horrek duen euskera duten gutxi zeudek eta arrazoia gainera. Ozakezu, Joar, zinbat disfrutatzen unik honekin mailan, redakzioan, euskeraren inguruko kontuak eta ateatzen etola. Altxatzen zen, hau Plaxido Mujika behiratuko eta antzukan iztegia behiratzen zuen Plaxido Mujikaren iztegia. Oraindik ere antzeko, Jon, eta oraindik ere joaten gaitu. Oraindik ere joaten Plaxido Mujikara. Bitomo. Atxe garrizkeo, atxea falta, oixe txarra. Zoragarri. Bueno, posten hau golako hitzak. Bueno, nigo batzen hauk, guk ere izan gerean gure ezea, aurrekari jendea edo. Orduan, oargi elkartea, elkarte potente bat izan dek, urte askotan, eta kulturari emana batez ere, baina, kulturari, kirolari, mendiari, eta han nolabait ere aldizkari bat ateratzeuen, nondik aldizkaria, sarri xamar gainera, eta orduan kulturaren, atongo kulturaren suemalea edo, oargi troskata izateuen, eta hor sartuta geundean, gu mundu kultural hortan sartuta geundean. Eta geundean, iragan izango baliz bezala, oraindik ere hor daude hauek, oraindik ere honek kuadrilla berdin hor zeitzea, egur baten zeitzen. Benetako Betagarri izeneko talde gazteiztar bazen, eta Betagarri omen da, ez dakitu suari ematen zaionean pizkatxo bat sua berpizteko, ez da? Benetako kultur betagarriak sinaten zuen. Bueno, etxea betetzen den genuen dana beharrezala baina. Eta orduan, han gauza asko ateratzituan, gentilen etorrera erean sortutakoa dek, eta gerozti bapitxa, eta olako ekitaldi, harrigarria dek, gero behiratzen dek zer bat gauza egiten ziren gara hartan esaten dek, posible alda. Eta ez da gaur egun belaunaldi ezer txarri izateatik, baina, eta horre, boragine hortan, futbol txapelketak ere antolatzen dituan, 121 jokalarirekin, eta ondarrak, auzo guztiek euren ekipoa, futbol taldea, eta, horre ingenian, garrabatu,
eta bideo emanaldiak saio bat egiten hasi ginozean. Ostikoz izeneko saio. Ze izen ona. Ostikoz. Eta orduan, horrere iago ofizia ikasten aiaiz, konturatu gabe, ofizia ikasten aiaiz. Eta egia deba, kuadrilan ere azkenean alaxe izan gaituk, ez da, Euskal Telebistan da lan egin dutenak, desente, eta irratian ere bai, eta orduan ze hori, nahi gabe bezala sortutako zaletasun bat izan dek, niri daokienez, gero euskal kulturarekiko eukideu, maitasun gehiagizko bat eukideu, eta orduan beti horren ingurantzea mugitu baituk, eta gero behin irratien hasita profesionalizatu diteaiz, ia beste histori badek, ia beste bete behar batzu zeudek, bai mikroan daudenak, mikrotik kanpoa daudenak ere desente, zede komitean ere beti urte guztietan komitean egon hauk, orduan, zeudek hor gauza asko zeudek, era batera bestea, pixka bat betetzen duena, zure helburua edo zure zehazta asmoa, hori da pixka bat. Osea, sufrikariotik izan dela pixka bat, edo batzutan asko, baina bestadetik gozamenare bai. Askotan, askotan galdetzen digutelako, faltan botako dek, ez da, tipikoa dek, faltan botako zu, faltan botako dezu baina ez da, faltan bota, nik gutxi bera, nire zea, bukaerako ze hori nahikoa ondo osatu eta neukala uste dut, eta, bueno, biziak aurrera saitzen dut, apunto. Ogaxe. Eta Jon, oantxe ze horrek aipau dezu euskera eta kulturarekiko beti eukidezula interes handi bat, baina irratia salto baino lehen, okerez balen magare behintzet, ataungo udalien itzultzaile lanetan ibili zinen. Nola izan zen lan batetik bestea kasontan irratia saltoiteko aukera hoi, o prozesu hori nola eman zen? Bueno, ni itzultzaile ibili nintzen ataungo udalean, berantxio zana, alkatez izan zenean. Orduan, hori izan zen momentuko, urte pare bat izan zen, eta gara hartan ni, ordurako banebilen martuteneko itzultzaile eskolan, eta aparte, nire pasio handienetako bat izan da, futbola. Eta gara hartan, itxura batean futbolari karrera egiteko moduan oten nengoen edo esaten zuten. Eta orduan, ibilitan nengoen, ataundik kanpora ere Legazpien, Ilitxa futbol taldearekin jokatuta, eta bada eta tirupixa bat ateratzen genuen. Eta gero, Sodoizkatik bueltakoan, Eibar futbol taldearekin, hasi nintzen entrenatzen eta bat da eta tarte hortan izan genuen aukera Euskadi Irratia eta hauek sortu ziren garaia zen, eta pare hortan gertatu zen, irrati berri horretarako ikastaroak eta antolatu zituztela, eta hortan sartu nintzen, eta gero etorri zen, izan zen, sarrera esan dezagun era hortari, izan zen, bizka bate aukeratu behar izan nuen futbolaren rolloarekin zeitu, edo bestearekin zeitu, da baina, aste bukaeran ere, nola, kirol emankizunetara eta joaten nintzen, etzian, ia batera garriak, eta orduan egin nun apustu, irratiaren aldeko apustu egin nun, eta horregatu zen, asuntuan nerea. Eta gola sartu zuen. Gola sartu. Gero berriro bueltatu ginen, eta honek futbol talde atera zuenean, ordurako veteranoa ginozean. Baina, gutxi gora bera gola izan zen. Gutxi gora bera. Eta lehen aipau dezu irratiako grabautako lehenengo saioa daukezula kaset baten grabauta. Gaur egunen, zoritxarrez, jende asko ez du jakine egingo zer dan kasete bat, garai hartan, zertan ziltzen pixkatu, nola aldauda zure ustez irratie garai hortatik gaur egunea? Bueno. Aldatu da, erabat, esan liteke erabat elementala inti genuela guk hasierako irratia zen erabat elementala. Erabat elementala esan nahi da, ni informatibotan egoen, eta orduan albisteak ematen ziren, egunkaritan zetozenak, egunkariek publikatutakoak ematen genituen guk.
Eta gero deskuidoan hurbileko zerbait gertatu ezkero edo norbaitek esan nahi zute alde hortatik informatibo, gaur egun orduko informatibo bat entzuko baino izango litzateke, badaude grabatuta ez da ikusten da direla erabate elementalak, simpleak, sakondu gabeak, karrizketa zeari gabe, protagonista, lehen mailako protagonistari gabe, zaizu alde hortatik aldatu da ikaragarri, gero teknikaldetik zer sanik ez. Eta gero izan da, evoluzioa izan da poliki, geroz da bitarteko gehiago, geroz da lana egiteko modu gehiago, hor, pensatu behar da garai hartan, guasi ginen abintzat, euskarako oso presentzia eskaxa zuela, gaur egun ere bai, baina zaitut bestela, orduan, oaindik ere euskararen zehoria zegoen, euskaraz komunikatzearen zegoen landu gabe. Eski, guretzako garai hartan... Iztegiri, etzegoen ezer. Jon egiten hasi zen garai hartan guretzako zen milagro bat norbait irratien edo telebistan euskaraz entzutea. Ni akordatzen naiz Televisión Espainolak garai artean 2 kate bakarrik zitun, lehendabiziko katea eta gero segunda deitzen genuna, gero horri izena pizkatxo bat duintze aldera la 2 jarri zioten, baina garai hartan zan segunda ez da, gainera UHF-an ikusten zena, eta telebista horietakoren batean, momenturen batean norbaitek zerbait euskeraz esaten baldin bazuen, ama, euskeraz hitz egin du, eta ez dakit zer, gero hasi zian tarte labur batzuk egiten ez dakit aurrentzatela pinpilin pausa eta olako gauzak ez da, eta gero bapatean jakite irrati bat olakoa zetorrela, segure irratian eta egiten zian, eta herri irratian ere eta 6 orduak euskarazko 6 orduak egin zian, herri irratiak horren beste orduko euskal emisio bat, hori jonen eta da 12 ordukoa izan nuen, hasierakoa. Bueno, horre, anedota polita da, Barça Realaren kontra, Nou Camp. Eta joni joan, eta ondoan Radio Nacionaleko kazetaria. Baita ere partidua retransmititzen. Eta kao, ni euskeraz, eta kontatu nintzen dira, tipoa, behiratzen zian hola, aldamenera begira, eta harrituta mio, ze arraio pasada, hau zein da, olata. Orduan, eten batean, atxaren edera, noiz izan zan, Jose Luis Barcelona hauen kazetaria, ustea hilda dela, eta historikoetakoa, eta galdetu zian, oie, ¿en qué idioma estás? Benetan, Jon. ¿En qué idioma estás retransmitiendo el partido? En euskera. Euskera, pero ¿se puede retransmitir el partido en euskera? No me digas. Oye, ¿te importa que te meta el micrófono? Santzian. No. Eta orduan, gero berriro hasi ginenean, bigarren zatian da, mikrofonoa jarrita, entzulei, Radio Nacionaleko entzulei. Anekdota, ez gertatzen ari zan. Escuchen ustedes, no sé qué tal. Ayú en esa tienda, joder, oye, felicidades. Estas gentes que vienen de las tribus del norte y tal, estos, yo que sé, gorilones, esango zuten, ez? Eta bazauzkiat grabatuta. Estos gentiles. Grabatuta dauzkat, irratian antenan atera aurretik egiten dian 0 horietako batzuk retransmisioenak, eta dauzkat nik linierra fuera de banda gauza biak izatan erdera duzkagu gaur egun ere bai ere bai mano, eta orduan oitanak Iñaki Elortza niri zuzentzen, atotxan niri zuzentzen atezainak eta atezainak esamardek marra ez zer marraz kanporatera dela, jokoz kanpo dela langeta, dana olako dana egiteke aldortatik aldaketa izan da ikeragarria eta orain azkenek urte guztiotan bizi izan dut evoluzio guzti horren nola baiteko desmadrea. Zerate, azkenean ia ez dakigu zer dan benetakoa eta zer ez dan benetakoa. Lehen gutxi gora bera bintzat, pum! Zea bat informazio bat jasotzen zenuenean, fidagarritasun nik uste nahikoarekin emateko modua zeneukala. Kontrastatzeko ere askoz aukera erresagoa. Inkluso protagonistarekin galdetzeko, hau hola da, ez da, gaur honen batetik komunikazio gabineteak direla eta ez da, daude pantalla pila bat benetako protagonistaren gana iritsi aurretik, eta aparte zabaltzen diren erdi gezur, erdi egi guzti horiekin, gaur egun eromena gaur egun eromena izango da, behar bezala
mugatuta mikrofono baten aurrean jarri eta gauzak diren bezala esatea. Hau Jon da bion arteko aspaldiko eztabaidatako bada eta aspaldiko mai gaineko kontuetako bat, ezta? Zer sinestu behar dugun gaur egun medioetatik edo eta medioak, medio guzti horietatik, ezta? Zeri egin kasu eta zeri ez. Ze batzuk gaur esango dizute gaur ataunen euri egindu eta beste batzuk esango dizute gaur ataunen elurra egindu edo eta eguzki atera da. Eta zuk ez baldin bakuzu bertako informaziorik zerekin gelditzen zea, ez? Eta jada benetako eromena garai baten bazian erreferentzia batzuk etola, baina gaur egun ja ez dakit ez da erreferentzia horiek ere badian. Eta gainontzeko medioak entzuten hasten zara eta konturatzen zara diala elkarren gauza eraba kontrajarriak, hau esate baterako guri fakultatean erakutsi ziguten, ez? Ezinezkoa da albiste baten aurrean objektibo izatea. Beti subjektibitate puntu bat badago. Hori da, istripu bat gertatzen denean bezala, auto baten gidariak historia kontatzen du bere aldera eta beste gidariak kontatzen du bere aldera, ados. Baina bakaramatek eukiko du kulpa. Eta hor norbaitek erabaki behar du, hau esaten nahi dana egia da, eta hau esaten nahi dana gezurra da, edo dena delako, ez da? Eta hori da gaur egun medioetan asko falta dena, eta horren inguruan Jonek eta biok zinbat aldizitzen genuen mailean, ni igual goizetan kope entzutetik etola erabat berotu teristen itzen, ez dakitzen, ja urtea dituk ez diatela entzuten, Jon. Txertatu dago. Ez dakit, olako sekulako burrukak, ez? Eske, niri adibidez, olako gauzoeketan ahi nola kontatzen, sortzen zian morbo bat azien jartzen inun, baina hala ere entzun nimar izaten nuen zaten, hauek ze esaten aidean gugatik, etza? Baina, ja deskonetatu. 40 urtetan ikusten dan, beti irauten duen gauza bada, kontrastatzeko modua, orduan eta norberaren gandik gertuago gertatu den albistea, orduan da nabarmenago konturatzen zara nola ez dan behar bezala informatzen. Wow! Bai, aladek. Atonen pinuri bat erretzen baldima da, entzuten degik, bai, etziaz notizian nola eman den, bai, eta gero bai, Donostian esango dugu igual ataunenez, erredala, San Gregorio izan baldin bada igual esango dugu San Martinen izan dela. Baina ja, Madrileko errati baten zuten, ja esango dugu Lazkaun edo Ideazaborden izan dela, ez da? Gure oso gertutik gertatu zaigun zerbait nola eman den ikusita ohartzen naiz, ze komplikatu izango da benetan gertatzen dena behar bezala esplikatzea eta esatea. Oso komplikatu. Hor lehenago aipatzen zenuten lokalaren kontua. Nik horri gure kasuan beti kriston importantzia eman diot. Netzak hori oso importantea eta behin baino gehiagotan eskatu dizuet Euskadi Irratiari deskonexioak, herrietarako deskonexioak, edo inguru txikietarako deskonexioak. Zenei oso importante iruditzen zat, hori glokala hori ez da, globaltasun hori bai, baina lokala ere bai. Eta biak die ezinbestekoak. Eta, zuek hori gukan egiten dugunaren antzeko zerbait egin dezakezu hemen, ze gu ere informatzen gara gaur egun gauza askotan internetetik, eta hainbat eta horri eta bisitatuz, zuek ere ja horretarako aukera badaukazue. Bernardo Atxagak esaten zuen, ez da? Euskal Herria, Euskal Hiria, ez? Gaur egun dana da Euskal Hiria da, ez da? Gaur egun deno bizi gara era berdintxu batean. Zuek ere ordun guk daukagun akzeso berbera daukazu albistetara. Ordun globaltasun hori badaukazu, baina zuek daukazu guk ez daukagun gozoa bat, eta lokaltasuna. Guk ere badaukagu puntu batean, baina ez zue bezain estua. Eta Jon, 82 hasi zinen irratin, makina bat abentura bizitako, ibilbide luzea, pasioz bizitakoa, baina irratiz aparte, telebistak ez aldizu inoiz tentau. Bai, egin du. Telebistare bai, hombre. Eta nola izan zan? Pionero xamarra izan. Bai? Bai. Nik telebistan izan ditut, batetik, dantza txapelketak eta olako historik, aurkezpenak, Mari Carmen Odriozolarek batera, eta telgetixa jaialdiak eta bat beste, baina telebistan kultura saio bat, Arkupe, iluntzetan, Arkupe, izeneko kultur saio bat eiteko aukera izan genuen. Eta, gauza biak izaten dira, garai hartan Miramonik etzegoen gainera, San Miguel egon da zantz, patronatoa. Ez dakitun. Miramonen dagoena, patronato San Miguel etortzaia, baina San Miguel zuzen dagoen. Patronato San Antonio, patronato San Miguel, han grabatzea dituan. Miramonen aurreko grabazio eta zai gaina. Beraz, ire grabazioak Donostian egitituan, ez zituen Jurretan egiten?
Donostian ditituan, baina ez oraingo Miramon handi hortan. Asier Etxeberria zena, uen arduraduna, eta, bueno, ni aurkezten nahi joan, programa hori aurkezten nahi joan izen, esango izut anedota bezala, irratirako eta prestatzen nahi ginen ikastaroietan, 2 urte edo etxazi izan zian, eta telebistarako ere ari ziren, dano batera egite genuen, telebistarako bezala irratirako, eta zegoen irakasleetako bazan Arantxa Urreta Bizkaiaren senarra, aktorea, Elorriaga, Xabier Elorriaga, eta aktorea, eta irakaslea zan gainera, eta, bueno, eta behin esan zian, gauza bat, esan zian, daukezu aurpegia gazteegia. Bai, Jon? Aurkezle nagusi izateko daukazu aurpegi gazteegia. Esan zian, motiko aurpegia naukala alegia. Arek zerra jakingo zian, Bai, eta egia da, zerte azken itxurak ere asko egiten du. Zu albiste bat, sinesgarritasuna emateko, gaur egun justu kontrako izango. Bueno, gaur egun jende gazte bati ere eskatzen zaio telebistarako bizar pizkatxo bat usteko heldutasun itxura bat emateko, ezta? Baina gaur egun batez ere telebistan etola gaztetasuna gehiago premiatzen da, edadeak eman dezaken ze hori baino, oinarri hori baino, ezta? Bueno, izo de esperientzia alde hortatik, eta gero ja batera garria getzean da, egia da momentu batean izan nuen laukera telebistarekiko, harreman sakonago izateko, baina apustu inun irratirako. Bueno, baina... Hor, gero bat zaudek, gurekin batera irratian ibili eta gero pasazirenak Euskal Telebistara. Bueno, Josaina, zuk ere esango dugu ibilbide luzea duzula, dagoeneko, bueno, aipatu diguztu, duela gutxi 35 urte betetzera zoazela EITB-en hasi zinela irratigintza egiten, bueno, pixka bat, musikaren inguruan galdetu nahi izun lehenik eta behin, zure ibilbidean zerbait nagusia izan balin bada, edo protagonista izan balin bada, musika izan dela esan dezakegu, nondik da egiztan duzu betidanik musikekarekiko alakoztaletasuna? Begira, hori askotan galdetu diate, eta beti galdetu izan diate baita, zu familian baduzu musikaren inguruko tradiziorik edo zerbait etola, eta beti ezezko esaten nuen. Baina azken urte hauetan, justu kontrako norabidean datozen 2 berri jaso ditut. Bat, gure ama gaixotu zen orain dela 18-19 bat urte, Alzheimerrak harrapatu zuen, orduan Alzheimerrak gaixotu zen etola, eta gaixorik zegoen urte haietan, lehenbizik urtetan behintzat egun guztia kantuan pasatzen zuen. Egun guztia kantuan. Niri benetan harrigarri egiten zitzen esaten, zer dauka emakume musikari egun guztia kantatu eta kantatu, etzun kantatzen, ez zitun letrak etola sartzen, zegoen egun guztia melodiarekin, eta ni ere musikaren barruan gehiago naiz melodiak eta harmoniak eta instrumentuak eta horretarako hitzei baino garrantzi gehiago eman diet, nik ere beti. Agian da musika batez ere nazioarteko entzun dudalako, eta urte pilo batean ingelesa ere ez dudalako ulertu, kantuen letrak ulertu alizateko edo eta memorizatu alizateko bezala, ez da? Hori batetik. Eta gero bestetik, non enteratu nintzen lehengo batean, gure aitona zana, muntxotako aitona zana, amaren aita, trikitilaria zela. Trikitilaria zela, eta ez hori bakarrik, ezkontzetan ibiltzen zela trikitisa jotzen, eta muntxotako ganbaran oraindik ere handagoela bere trikitisa. Eta esan, ez da posible. Ez da posible. Nik enekin hori, amaketzian inoiz esan etola, eta lenguso baten bidez, bai, handako muntxotako baserrian ganbaran antzan trikitisa, orain ez dakitongo da, baina dola urte batzu behintza jakinun antzala. Eta gure aitona zanak intzitu nahin bat ezkontza, eta nik ere azken urte duten makina bat ezkontza egin ditut. Beraz, ziklo izten ari gara. Egira. Politia. Nik, beste anedotatxo bat kontatu nahi zuen telebistari daukionez, lotura. Gauza kuriosoa izan zalako. Behin ordiziko Pereira joan, eta hainbeste puesto, eta bada beste, eta puesto batean da azal beltzekiko persona bat, saltzen, eta egunon da, eta zer moduz daula, eta euskera segitzen zian, erantzuten da, euskera bakizu, pixka da harritu nintzen da, urte batzu badia, eta harritu nintzen, eta
Bai, hemen ikasten haitu naiz, eta bat eta beste nahizu. Ni bere alasi jon, tak, ikere izango, joar, ze hori, txip hori beti makina martxan. Abeke buela la kazuela esaten dena. Eta orduan, irratien, elkarrezketa txo bat egingo nizu, bene irratien lan egiten dut, eta bat eta beste, kadin fal ustia zala. Eta, Senegalgo bat, mutilu bat, eta egin genioan elkarrizketa, eta kontatzu zian bere bizia, nola etorri izan da, betiko paterako histori guzti horiek, eta ze gora bera, eta bat eta beste, eta orduan erabat integrauta eta euskeraz, eta bat eta beste. Eta orduan gertatu guen, Euskal Telebistan ari zirela egiten, elkarrizketak, jende ezagunak edo da profesional batzu, beraik nahi zutena entrevistatu. Eta orduan, niri Jose Mari Iriondo galdetu zian, Jon, egin guke elkarrizketa etxo bat, nahi dean arekin, da bat, eta ik aukeratu ez zein da, honi imartzeak. Eta inoan, elkarrizketa, berarekin, da garabatu da eman nuen, da arrakasta hundia izan zian nubait. Zatik, gero, fitxatu zien, udako festaz-festa intizinako. Programa horiek egiteko. Hor parte hartzeko fitxatu zien. Eta gero, bere berririk etzeu gatuen, azken aldien etzik genuen biziko da, nundan. Kadin fal, etorri zategoen izena hola golpean, etxegat, hala da. Eta, Joseina, okerrezpalin bagare, musikan zaletasun horrek eaman zizun, 1980 sortu zen Gaztea irratia. Hori da. Eta bertan hasi zen, zure irrati munduko ibilbidea. Nola izan zen bertara iristeko prozesu hori, nola aiau zinen berta? Lehenako esan duan bezala nik kazetaritza ikasten ari nintzen Leioan, eta kazetaritza ikasten hasi nintzen lehenbiziko urtean gelakide batzuk eta ari zian hango irrati libre batzuetan programak eta egiten. Gramola irratia, San Inazio auzoan, edo esate baterako Bilboko Gran Bian, kale nagusian zegoen Txomin Barullo irratian, ezta? Eta berai segituan ikusi zuten, tipoa dagoen guztia bere diskoekin, beti diskoak hartu da, karpetarik igual ez nuen klase beti viniloren batu zerbaitekin joango nintzen. Eta orduan, hori izan ziaten, programaren batean parte hartu nahi nuen, eta bai, naukala interes hori, eta ez dakizer, eta hasi nintzen, eta hola, ez da. Eta urte hartan, ni pentsatzut izango zala 89an, etxera etorri nintzen, Bilbotik, Eguberritako oporrak pasatzera tola, eta amak esan zian nola ari zian Euskadi irratian esaten, garai hartan jende gaztea behartzutela musika aurkezteko. Nik nozkan 21 urte. Eta esan, deitu ingut, eta telefonoz deitu nun, Ima Eizmendirekin hitz egin nuen, Ima Eizmendi da han EITB-ko gure administrazioan urteak egin dituen emakumea, aurten jubilatu da. Eta, ze gauza. Oraintxe. Eta, oaindik ere guguan dut, zen nervioso nengoen arekin hitz egiten. Telefono zizketan eta zen nervioso. Eta nola esan zian. Begira, izen emateko epe bat egon da, ez dakit gaur bukatuan, atzu bukatu zen, apuntatuko ez izena bazpare, eta ez baldin bada bukatu, jarriko gara zurekin harremanetan, bale, eskarrik asko. Eta deitu ziaten, eta horren ondotik hainbat aste pasatu genitun probak egiten. Gauza bat, parentesi txiki bat, deitu ziaten noa? Etxera. Telefona zenuten etxen? Bai. 89an, Jon? Bai, 89an. Eske nek kaso aldean zizdek. Jon, benetan! Iristen hau etxera, eta... Ni hoendik telefonu gure zenbaki gure akordatzen buruz, hortik atea kontuak. Sortzi, 03-06, hori ban lehen da bizikoa. Eta gero bat 8 aldatu dan zenbakia. Telefono gorri bat, akordatuko. Gure etxean telefono hori etxean. Eta bizilagun batek, Xabierrek eta Mari Carmenek, telefona ziaten. Eta orduan, aduntza ditu zien, eta orduan, amari pasazioan Mari Carmenek abisua, gu amai, eta sanez nola hotxein zuen, orduan, etxera iritsi nituen. Ama esan zian, Jose Mari konfermi egotxin du. Ez da, Jose Mari konfermi esan di Mari Carmenek. Ipa, Dios, kuadrilan bazuzkeo Jose Mari eta Fermi. Eta esan, oain izango ya broma mat, letxe matzat, beti izateuen, nerekiko bintzea izateuen, deitu itegetxeaze diture, eta itegetxeaze, ipun publika guardutela, idea, eta bat, agarra jotzen da. Ekauen la letxe. Eta, holata, nik galdetu nian, kuadrilan galdetu, Jose Mari, nik ez ditu?
Nizte, nik zateko nean. Fermi gaitu eta Fermi arrastu ditzu gira. Hola, pasaituan egunek, eta alako baten behize dei eta telefona eta etxen toka honi, eta jetxin joan, Mari Carmenen da etxea. Jose Mari bai baino Ferminez, Jose Mari Otermin. Zuzendari, Jose Mari Otermin. Eta orduan, izan nuen hola sarrerako, entradilla hori izan nuen. Eta gero, emisorara lehenbiziko aldiz joan nintzenean ere izan nuen polita, Bai. Zeratik, orduan genean, kontxaren aurrean dagoen, oaindek ezkuntzako edifizio hortan, eta 6. zehauen. 6 ez 7, Jon. Gurea 7. hauan. Bai, etarraza da guzti, 7. eta bai, 6. Ja, Radio Nacionala eta beste. Bai. Eta, Antion Aramburu zai. Bueno, Usurbilgoa, kantaria gainera, bere kantari izan dagoa, eta bada beste, eta orduan ura zai, arduradunetako batuen, eta, bueno, ascensorera, igogailura, bere ala, eta igogailua orduan oaindik uen, montakargasa. Bai. Osea, montakargasa bat, eta gelditu nuen. Erdiparean. Pum. Jode, hau de gastrinaldi, eta haitio gaimu esan zian, hau, Manuel Fraga gibiltzen duen zean bitxoadek, baina sobera etzo kasu inda. Etzo kasu inda. Bueno, a ber, gauza uno atatzen dien, aurreneko izan de susto bixa izan dek, baina ala iritsi gineztan gora. Handian edo toiek, hola. Politia. Bueno, niri horixe, eta proba batzuk eta izan zian, eta proba haietan, Jose Mari Oterminek niri esan zian, hartu indinutela. Garai hartan ginean, 6 lagun bakarrik gazte egiten genuen. Bueno, barkatu, orduan zean Euskadi Gazte irratiaren izena, eta 2 emisio ezberdin zitun. Guk Donostiatik Euskal Herri osorako euskeraz egiten genuen, eta guk erabiltzen genuen musika edo disko zerrenda berarekin Bilbotik egiten zen 2. emisio bat gazteleraz. Orduan antzegoen lantalde bat, eta gu ginen beste lantalde bat. Gure lantaldean ginen 6 lagun. 6 lagun horietatik 5 lan egiten zuten, bakoitzak 3 orduko zuzeneko egiten zuen, goizeko 7etan hasi eta gaueko 10 arte. Eta 6. egun hortan libre egiten zuen. Asteburueri zentzu pizkatxo bat emateko, asteburu tokatzen zitzaionak 2 egun egiten zituen jarraian. Bestela, asteburuetan ere lan egitea tokatzen zitzaizun. Edo las eginan, kantuak aurkeztu. Jokaro, nik gogoan dut baitere, lehen da biziko prueba haietara deitu ziatenen Oterminek eta Julian Belokik, orduan bat programa burua eta gero bestea irrateko zuzendaria nola galdetu ziaten, musika gustatzen zaizu, eta bai, ni musika asko. Eta ze musika estilo gustatzen zaizu. Informazio asko zeugatean. Claro, hombre, hasi berriak orduan, eta bain jazz musika tentzuten ari naiz, ez dakizer, eta nola musika elektronikoari asko interesatzen zait, eta beraik esaten ziaten, eta lokillo, eta mekano, eta olako gauza komertzialagoak interesatzen zaizkizu. Hombre, ez ditut entzuten, baina bai, zautzu lokillo zein da, Barcelonakoa, Jose Maria Sanz, mekanokoak ere bai, Bia Naia, Nato Roja, ezakizero, eta santuz, emantziaten aukera, pruebak egiteko, aritu ginen, irratian arituko ginen pruebak egiten, antena eratera gabe, eta gero entzuten zan hori zuzendaritzatik, eta berarik hortik erabakizuten hartzea. Gauza oso polita dukator, ni akoratzen naiz, garai hartan haren izan kazetaritza ikasten, eta jan nebilen prueboiek egiten etola. Eta amak esaten zian, Joseina, hemen nik guk nahi deu karrera bukatzea. Eta bai, ama, bukatuko tal. Eta, bueno, zemu zein dituzu pruebak eta oso ondo, irrati oso ondo dago, baina guk nahi deu karrera, bai, ama, bukatuko karrera. Eta gero egunean batean etortzen ditzen igual, gaur ze txapu zein deten pruebeat, ez dakit, aukera politezan hori irratin atolat, eta nik, favorez, bat o beste, nintzaudete, eta, hartu ninuten, eta, karo, netzako kriston aldaketa bat zegoen hor, ni Bilbon, ez nintzen ezer, han nintzen pertsona anonimo bat, han ari nintzen hango jendeak ez du nire inungo berririk, aldiz, hemen hasi nintzanean, nire gurasoek, nire launek, osaba izebek, horiek denek ni egiten ari nintzen entzutea, Bai, hori bai. Joseina, gauza etxoa desaten. Ire aurrekari ataundar bat izan genean, irratian. Gauza hauek grabatuta usteako menidek, bestera aztu inkizaigu eta. Jonen kuadrillakoa, nola ez? Bai. Izan, hasiera hartan gu 12 ginoztean, irratia hasitzanean 12 laun. Orduan gauza guztia zeudean egiteko zeudean eta taldeak osatzeko eta beste, eta orduan musika arloa
zeoan Txomin Artolaren esku, Txomin Artola kantare, fonotekako arduraduna behazan, beha arduratu zen lehenbiziko diskoak eta bilduma osatzeaz eta bat da beste, eta gero programa eta antenan programa musika Txomin Artola fonotekan egoten zen gitarra akustikoa eskuan zuela askotan. Ni askotan haitzen, karo, pentsazazun etzako zertzen Txomin Artolakin aritzea, eta orduan berargin aritzen nintzen musika zetola, eta Txomin, baina hemen gitarrakin etola, eta bai, ze inoiz ez da jakiten ze momentutan etorri behar dan, eta orduan emarzu eta bale, Txomin Artola, Bai, bueno, eta orduan, gero zegoen, programa, esan dezagun, programa musikala egiten zuna, musika moderno ona egiten zuna, Kaki Arkarazo, Lazkaotarra. Bueno, ezautuko dezue, gaur egun oraindik ere hor seitzen dulako ofizioan, eta nola zant, bere taldea. Bueno, garai hartan emeak, eta gero negu gorriak, eta kortatu nere ibiliguan. Eta bueno, ordune Kaki Arkarazo, da gero Kaki Arkarazok etxea zergatik oia erabaki zuelako zeapeste bide profesional bat hartzea, edo zer, bolara batean, ibiliguen gure kuadrillako Joxan Fernandez musikazale amorratua iruia bizidegoen eta eta ure aioen programa musikala egiten Euskal Herratia. Guk ez dakigu haindik ere zenbat zor diogun Joxan Fernandezi, Joxan Garate, Turiño, oiek dia guri bidea iriki ziguten Jon. Ataungo belaunaldi hori, potentea. Eta guruz bikuña, eta oiek ja rock'n'rollean etola. Ni akoratzen ez, garai hartan bazan gu aurra ginean, hauek ja Euskadi Irratian ari ziren, baino Segure Irratian bazan Espazio 21 izaneko programa bat, iluntzero gaueko behatzietan, 8 errosario izaten zan, eta ura bukatutakoan, gero rock programa bat azten zan, Espazio 21, erderaz izaten zen, ez? Eta ematen zituzten, hemengo Goierriko, ez dakit, behasengo tabernetan ezagututako la rockaren ingurukoak etola, eta guruz bikuña eta nola juntzien behin, eta guruz bikuñak nola esan zuen, nire mis guitarristas favoritos son Stevie Hunter eta Johnny Winter, eta apuntando Stevie Hunter eta Johnny Winter, zer dian oiek, ezta? Eta Johnny Winter gitarra jole blues rockeko albino ospetsuat, Stevie Hunter lurridekin ibilitakoa, ez? Eta karo, han irikitzen zan gutzak uniberso bat, eta gainera hortan nik neska gaztio ire eskerre mamar dizuet, zeati hortan asko lagundu zeniguen zuek guri. Ze guza etzen ginen zuen ligatzen baino, no? Etzen ginen kasuek egiten. Hortan bilatu barra genuken beste bide bat eta bilatu gendun rock and roll. Zan asko, maitale fidagarriagoa gertatu zan gara hartan guretzako. Eta, bueno, horri uniberso bat irik izan, ezta? Uniberso bat irik izan. Beno, Josaina, gazteako zure ibilbidean ere, bueno, akaso esan dezakegu zure ibilbideko beste pasarte garrantzitsu bat izan zela Euskal Herritarrok goizero esnatzea gure iratzargailu izan zinelako, eta esango dut, hasieran aipatu dudan, erreferente edo irratien entzuten nuen momentu bat, bai izaten zela, ez da, goizero iratzargailu momentu hori Euskadi Gaztearena, bai, eta ez dakit nola ikusten duzu gaur egun garai hartan egindako lan hor? Bueno, ziurrenik gaur egun, hau askotan komentatu izan dut, gaur egun guk orduan egin genuena gaur egun ez da posible irratien egitea. Ze Jonek aipatu dituen aldaketa guzti horietan, eta zeri heldu behar diozun, eta gauzak asko komplikatu dira, teknik aldetik asko erraztu dira bezala, ze garai bartean kasetetan eta beste reel-to-reel delako zinta hundioiek erabiltzen genitun, edo vinilo zaharrak erabiltzen zian, eta ez dakizer orain dana digitalizatua dago, dena ordenagailu batean dago, eta ordenagailu horrekin gauzak asko errazten dira, ezta? Baina nire berean gauzak egiteko asko zailduta dago gauza, eta guk orduan erabili genuen umore ura, ziurreneko orduan posible izango zen, gaur ez dut uste posible izango litzatik hor. Iruditzen zait, gaur egun beste manka finetza batekin egin behar da zuzenekoa eta antenan egiten duzuna tola. Orduan zakarragoa ginen, gaur egun garena baino matxistagoak ere baginan, eta beste hainbat jauko egiten genitun, eta hoain dagoen gaur egun asko kontrolatu behar duzu ze esaten ari zaren eta nola esaten ari zaren. Eta orduan ere egin beharko zen guk ez genuen egiten. Guk botatzen genitun etortzen zian guztiak, eta gero hola ibiltzen ginen bezala.
Baina nera berean oroitzapen oso daukat Dida garaiarena, izen hori gainera nik zeatu nuen, ze ordura arte Salga izen, eta bera, taldean gora bera batzuk izan zian, eta esan zitzaidan, Jose, hartuko zen nukezuk horren ardura, eta, etzan nik egin nahi nuen zerbait, entretenimentu baino gehiago egin nahi nuen batez ere musikaratola, baina, esan nuen, denerako aukera ematen dianez, bale, deskubrimendu bat izan zen, entretenimentu irratian zoragarria da, eta gero Mikel Apolaza behazken darra egin ere hainbat urte egin dituen, eta gero arratsaldetan ere egin genuen beste programa bat Gaztea Box izenekoa, hor benetan netzako hor egin genula guk irratian nik egin duan gauzarik iraultzaileena, ez da? Baina ez dakit hor momentu batean Joni esaten nion, ez da? Berak 40 urteren ondotekea badaukan damu hori zerbait ez egin izan atola, ni momentu batzutan bauzkat gauza batzuk gehiago inbar nituen harina, gauza gehiago inbar genitu noain dik, ostras, lastima, pene mateit ez egin izan gauza batzuk. Gure kasuan esklusibak izate hauen, asuntua, esklusiba, kontaktu honak, eta beste inorrek emango ez duen albistea ematea, eta holako kontuak, eta hoiak joan ditu. Bai. Esklusiba ez dago gaur egun ezin istu. Ez. Hori askotan igual, gaur egun musika saio bat egiten dut, eta askotan diskoetxek etola esaten diate, aukeratzeko nik diskoa bidaltzen diate, atera baino lehenago, zuk aukeratu mesede singela. Eta nik aukeratzen dut, eta gero esklusiba ematen diote hori jartzeko beste norbaiti. Nik esate, ez zait baten importa, ez dut inungo importantziarik ematen. Ze garai batean, esklusiba zeukazun viniloa zuk bakarri zenukarako. Eta karo, zuk bakarri jarri zen ezaken vinilo hori. Gaur egun, ja norbaite jarri baldin badu YouTubeen, edo irrati batean sonatu baldin badu ez dakizer, hori ja bukatu da esklusibo hori. Orduan, ez diot inungo garrantziarik ematen hori. Gauza horiek erabat aldatuta daude. Eta gero, nik hauek beti ondoan izan ditugu guk, gazteako jende gazte hau. Ja, 60 urtekin da jende gaztea. Otresan batean bizidia, baina orduan eragina dauka, ez du ematen baina eragina dauka. Gazteekiko harreman hortan. Anekdota bat kontatzen utzi behar diak. Aste honetan bertan, Arantxa Hartzari kontatu zuatena, Jose Parra ginen izkia, baina bere garaian, bere estualdia pasatutako. Guk, Euskadi Irratian, betidanik arrakasta hundia izan duen programa bat izan da, mediku batek, bere konsulta antzeko zerbait pasatzen zuen, ez da? Eta Arantxa Hartzak hori egin zuen urte askoan Azpeitiko Julian Berezi hartu izeneko mediku batekin. Mediku artista, nik ere ezagutunen mediku hori, nire emazte Azpeitiarra da, eta bere aitona zarrak gehien miresten zuen mediku mentzen. Zen, meriren aitona zanak, pixkatxo bat, bazkaltzerakoan edatea gustatzen zion, eta gero zigarroa erretzen zuen. Orduan, hementzan mediku bakarra edatea eta zigarroa kentzen etziona. Hau bai medikua, esaten mentzio. Darrik esan ditzion. Esko hori kendutan noa babestela, ez da? Orduan, bazkaltzerakoan ardo pixka dintzatean, eta erre lasai zigarroa, ez da? Bueno, horrek mediku horrek konsulta pasatzen zuen Euskadi Irratian. Orduan, entzulek astean zehar mezuak gusten zituzten erantzun gailu automatikoan esan ez. Hau Julian medikuarentzako da, galdetu jozu mesedez nabil, hankatik errenka nabil, eta ez dakit, hemen ipur masailan sentitzen du mina, bueno, eta orduan, hori seguramente izango da, ez dakit zer, horako esplikazioak ematen zituen, ez da? Karo, erantzun gailu hori denok erabiltzen genuen. Orduan, aurretik entzun egite, aitzen ginen entzuten, zertzegoen zen mezu zedun garabatuta tola. Eta orduan, guk sortu gendun Gaztearako, Dida saiorako, mediku bat, Julian Erantzi izenekoa. Berdintzan, zarekin joaten zinen zuen mediku horren gana, lehen da, belarriko minez nago, Erantzi erropak, eta, bueno, hola, eta orduan, genukan, Mikel egiten zuen Julian Erantzi medikuaren papela. Eta orduan, karo, erabiltzen genetun Euskadi Irratiko korte. Hau Julian entzako mesedez. Eta, karo, orduan esaten badin, bueno, Julian entzako naiz lasarteko Pepi, hori kendu iten genuen zati hori, eta jausten genuen, hola, peskat impersonalago bezala tola. Eta Arantxak ere gero etortzen zan astebururako, eta berak ere hartzen zituen bere korteak eta ez dakizerretola. Eta behin Arantxari deitu zion nun bait emakumeren batek, ez Arantxa deitu zion emakume bati esateko, aizu Pepi, jakizu datorren larun baten erantzungo dizula Julianek zuk egindako konsultari. Eta Pepi horrek, baina nola ba, aste honetan ja erantzun dota. Erantzungo zupa, oen txatea de kortean. Eta Arantxak esan betzu, beste lotzara behauik izango dira. Benetako kortek horre erabiltzen nahi dianak etola. Jose bronka botaziun Arantxak, eta bueno... Julian egin baki gure kolaboratzaile izan zala baita ere, Mari Carmenen eta Liona, zea salako lehioan. Ona hoben. Igual zuek ekarretako izangoan, gainera Julian, Mari Carmenek eta ekarretako.